Zelanda ezagutzen alduzu. Ez? Ba, Zelandan badire bi gauza oso onak. Bata kiwiak eta bertzea Fran! Zelanda taldeko gure, sortzailea, erran daiteke, ez da? Sortzailetariko bat behintzat, bai. Bueno, zuazi zinen hor pixkat enredatzen, bai, hasi nintzen pixkat. Bai. Gero bere ala juntatu zanan, anetxu. Bai. Eta bere neba baita. Bai. Eta hortxe gaude. Kiwia jandagan. Hori da, Bai. baina gaina zuen anagramata da kiwi bada, baina ez fruta, ez? WhatsApp taldeko zera, bai. Baina ez, txoritxoa, bai. Txoritxoa, bai, kiwi txoritxo bat. Hori ere goxo gongo da, Hori, horre, Bezu izango za ditugu, jaki hoiekin eta. Nik ditut probatu, nik ikusitut, baina nik ikusitut bizirik, bai krokodilioak, bai koalak eta olakoak, eta Australian eta Zelanda berrian eta badiro olakoak, baina nahi hori ikusi natura, platerian. Gainera da, egan egiten ez duen egaztia, ez? Bai, esan nuke baietz. Bai da, olako, bai, da bitxo oso arrarua. Berez, harrapakariak ez daude, uste dut. Australian behintzat harrapakariak ez daude. Katuak eraman zituztenean, hasiko nahiz negiztu, katuak eraman zituztenean izan ziren lehenengo harrapakariak, lurrekoak. Zarrun horregatik, ez zegoen egan ateratzeko beharrik. Eta lasai bizizien, kiwiakan, ez da? Gero iritzen gizakia eta horren horiak omeriak. Hori segurazki. Harrapakaririk handiena guga, así que... Bueno, Zelanda berria, kiwia, koala eta Zelanda musika taldea. Bai. Orduan, hor bideoklipa doztot irudi batzuk eta ikusi ditugula, jarri horre hoixen. Bai, tripa jakusten eta egon gai pixkat hortxe, bai. Bai, hori zehazki zer da? Hori zer da? Bideoklipa da. Bai. Izango da, zuen lehendabiziko kantarena? Amarena? Gure lehendabiziko kantan bideoklipa Amarena. Gaur Aman... Bai, Amanen eguna da. Plaza eta Ama, horixe, Plaza eta Ama. Bai. Amarena kantuan bideoklipa da, Mikel Kubillokin, zuen lankidea dela pesatzen dut, nunbait egiten daulan, zuekin ETV. Horrek bai, gurekin ikasi zuen. Baita, Mikelek? Ematen du sekta bat garela, ez? Klasikidea. Gaina guztik, bukatu duzue telebistan eta laniena ordone ondo ikasi zenuten. Ez genuen esan nahi, baina, bueno, esan dut. Bai, eta hortxe hon ginen, fabrika batien, berak asmatutako leku txoko batzuk argiak ez dakizer. Hori ere, bideoklip hori kuriosoa da. Eta ze estilo mota da, zuen musika orain. Ze, karo, ezagutzen zaitugu esian, taldean ebilizenetarako, gaina urte asko. Amabortz, zuk esango zenuken bezala. Amabortz urte. Amabortz urte entxu, bai. Eta duela gutxi gaina... Urtarrian despeditu ginen, Santanan eman ginen kontzertu bat, Bilboko Santanan. Ez ginen esan, azkenekoa izango zala. Eman ginen kontzertu bat, ez ginen, hori izan azkena. Eta akabo, eta hortxe, urtarria amaieran bertan iragarri genuen, despeditu ginen. Nezita erabakia uste lehenotekan hartuta zegoela, Bai, aspalditxo erabakitatzon. Eta ez zen eragin pandemia gainera, askotan galdetu zigute, baina zer egoerak eta ez zen eragin. Eragin zen despeditzeko moduan, baina ez erabakian bertan, ez? Eta, karo, nik ja ordurako, banazkan ja besti pilo bat buruan, ideiak ez dakizer, eta berehala, esan nuen, honi historia bat akautzen delikan, beste bat hasiko da. Asko kostatzen zait, ezer egin gabe jotie, kulo inkieto, eta berehala ateraga, bai. Gaina, Ramardo? Zelantzatu zen anerekin jarraitzeko aukera, zianetik, anek jarraitzen du, ez? Niretzat naturala zan, ez? Taldean zegoen jendeakin hitzeikia eta besteren bat erdi animatu zan, hasieran egon zan, gero tal, okertu zan, igual gero oraindik itzuliko da, baina anek hasieratik esan zian, bai. Esan nion, nik zeituko dut eiken zehozer, ez dakit ze ambiziokin, baina zeo zer ingo dut, eta bera hasieratik esan ziten, ni amuertezukin, eta bai, eta holaxe, eta ni pozik. Baina, etzenekian zehazki zer egin, baina bazenun gauza bat, oso garrantzitsua dana. Ilusioa. Berriz ere, berpiztu zitzaizun ilusioa, musika egiteko, beste proiektu bat martxan jartzeko, eta ilusioekin muitzen dira gauza asko. Bai, alaxe da, eta ondo esan dezu, ilusioa zan, notatu nuena nire barnen berriz piztu zala, zesianekin aitortu ginen gainera, ilusio hori itzali zala parte handi betien, eta bai zurinek eta bainik esaten ginen, eta gainontzeko ere. Eta honekin, urduritasun hori, komentatu epizkazuekin, ona etorri eta, ostras! Zirrara hori sartuta, ez? Urduri, lehendabiziko aldiz, nire bizitzan, telebistara etorri, noizbait etorri naiz, eta arropa
aukeratu dut ongi, eta kontrastatu dut, bueno, ongi ez dakit baina, eskaini dio denbora, hori esan nahi nuen. Bai, hori da, propio. Gaur naiz hola atera, naiz hola lanera joan. Ez, gero tal, eta kontrastatzen, neri ere bidalio, torrela ondo, bikotzari tal, ez dakize, bale, otxuria, ez dakizer. Osa, urduritasun hori, eta bai, aspaldi galduta neukana. Ba, gaina, eske, leheno amageta aipatu dute, ilusioa eta gozatu eta hitz horiek erabe, entzun ditugu, eta garo, zure kasuan ja, aspertuta, karo, ja, lan honetan, aspertuta bazaude ja. Ilusio berri horrek nora eraman zaitu, hau da, esianen ohituta gaude zuen zutera, eta orain zer entzungo dugu, zelandarekin. Orain bai, bota berizere galdera, eta Fran, erantzun. Galetzen izun, esianetik, aipatu duzu gozamena, bain eta berriz, ez? Esianetik zelandara, zer entzungo dugu ezberdin. Gozamen horrek nora eraman zaitu? Bai, gozamen eta ilusio horrek aipatu ez zulen ez da. Ilusioak lehendabezi eramaten zaitu lan egia. Osa, eragiten dizu lan pilo bat egia, eta egia dezu gustora lan hori. Pandemian 15 abesti sortu dituzu. Bai, lana induzu. Bai. Lana induzu. Onaino egon diet aldekoen. Hau zein da, 13garrena, 7garrena ez dakizeia, ez bidali ezer gehiago, ja, bale. Eta... Ba, eraman hau lana askoitea eta lana modu ezberdin batin egia, etxean, etxetik, programa batekin, beste modu batera, eta eraman hau, pues ez dakit. Eta soinua nola aldatzen, talde batetik bestera? Soinua? Bai. Soinuan aipatu behar diau, Einaut Gaztañaga, ekoizlea, ze, bueno, nik nire estudiotik ematen nion toketxo bat, baina ez naiz soinuan bat ere aditua. Eta hor, Einauten gana, eraman genituna bestiak, eta berak emandako toketxo hori, soinu aldetik, soinua berak. Horrengo pausua ja, taldea sortu, pentsatzen dut, lau 5 lagun, ez dakila sortuta dagoen, eta ja kontzertu egin da hasi, ez da? Izango da horrengo helburua. Taldea esan genezake irua gala, baina gero zuzenean bai izango ga lau, edo inkluso 5 lagun izango ga, eta kontzertuekin hasiko ga, bueno, lehendazi beste abestitxo batzuk kaleratuko txugu, eta bai, datorren urtin edo kontzerturen bat. Orduan, poliki, gusta hondiz eta indoko lana. Eta gero jende gaztiega, oraindik denbora asko daka horretik, oso jende gaztiega. Bueno, bazoi dako zete denbora asko, baina guk ez, guk laizter entzun nahi zaitu gor. Beraz, presta zaitez, eta gero kanta bat, Amarena kanta, abesteko duz, ez da? Gero xo.